39 urte Zurolaldean apaizlanetan aritu ondoren, Kepa Susperregi Zarauzko parrokian arituko da aurrerantzean. Azpeitia eta Errezilgo herritarrek Kepari dioten maitasuna agerian gelditu zen, joan den larunbatean antolatu zioten agur hunkigarrian. Jose Ignacio Eguzkitza apaizak ordezkatuko du Kepa Azpeitian. Bakoitzak bere errealitatera egokituz, parrokiek gogo handiz hasi dute katekesi ikasturtea. Fedea helarazten jarraitzeko ilusio eta gogoarekin bat egin dute guztiek. Bixenbergara argazkilariaren agerien erakusketa seminarioko klaustroan inauguratu zen. Argazkilariak argazki hausnarketa baten eskutik bere gogoeten berri agertzen du Jainkoaren maitasunaren inguruan. Simon Berasaluze bereagilearen lanak ikusgai daude Elizbarrutiko museoan abenduaren 15 arte. Erakusketan zehar besteak beste, zirburroez, marrazkiez gozatu ahal izango da. Bide batez, artistaren diseinuen atzean dagoen lana eta jakintza ere ikusgai dago.